Zergatik sartzia, poseta laitasunez, esnatuko gera. Xorien abestiekin, alaitutako eguna, gizonen gorotoakin, ondatuko da eguna. Ibiriko gera, alkari kaltegina, ustez launik hau direna, gaur ez ondoitzegina. Batzuen izardiekin, bestea diru egina. Egia esan dutena, giltzapera emana. Gauzoiek ikusteko, nolaz esnatzen gera. Gauzoiek egiteko, nolaz diakitzen gera. Xoriek alaitutako, eguna hondatzeko, obegen dukez esnatu, ta bertan segilota. Obegen dukez esnatu, ta bertan segilota. Ibiriko gera, alkari kaltegina, ustez launik hau direna, gaur ez ondoitzegina. Batzuen izardi